Aspaldidanik udaltzaingo waren zeregin nagusietako bat manteroek jartzea, detenitzea eta konfiskatzea da. Egoera horren aurrean ez gara isilik geratuko. Salaketa jarriko dugu eta epaitutako kasu bakoitza lagunduko dugu. Bizi irautea ez da delitua. Inor ez da. Ilegala. Inor ez da. Egunero daude kalean alde zarean, bueltaka buelta kotxearekin, ez dute uzten manteroi bere lana egiten, eta, bueno, guk badakigu lan hori paperik gabe, hau da gure lana. Noizean behin harrapatzen dute manteroak eta eraman dituzte komisandegia, eta batzuk uzten dute 24 ordu, batzuk izuna jartzen diote ere, eta beste batzuk epaitegira eraman zioten. Aussi police yi ñoom seen biir am na ci ñoo xam ne ni ñuy comporté woo baaxul dañu ñëw di la dàq di la jéem a sonal am na ci ñeneen ñoo xam ne aussi amuñu problème buñ ñëwee ñoom dañuy bëgg boo leen séenee rek nga yëkkati nga dem wala buñ la bettee ne la jëlal say bagage nga dem te bu lalaat ñooñu aussi ñoom dañ leen comprendre bu baax a baax. Parfois policiers yi buñ ñëwee dañ ñuy dàq au lieu que ñuy wax ñu jóg dem duñ ko def dañ ñuy topp dañuy dàq ñooy daw te buñ dawee mën nañu dal ci nit ñi nga xam ne dañoo âgé dañoo ay mag lañ te boo dalee seen kaw mën nga leen a gaañ indi leen ay jafe-jafe beneen bis topp tamit buñ la jàppee dañuy nangu sa bagage te buñ nangoo sa bagage yow da ngay des ak loxoy neen tamit mën nañ la jox benn multa maanaam ban amende bu toll ci lu toll ne si 500 euros ki nga xam ne dafa ñëw du wut lu mu am pour fay fi mu dëkk ak lu mu lekk ak naan ak lu mu jàppalee famem nga def ko benn multa bu am ay 500 euros loolu pour man loolu dafa metti lool. Hor badago konplizitate bat, poliziak manteroengan dator. Batzutan jarraitu egiten dute paisanos eta salaketa jarrita gero zer marka handiak etortzen dira. Eta marka handiak etortzen direnean izugarrizko dirutza eskatze diete manteroei. Eta harrigarria da, zeren markek esaten dutena zera da, kopia den kamiseta batengatik beraien balioa eskatu behar zaiela. Denuntzia bat, salaketa bat jarriz gero, poliziak zeo zer leperatu behar die. Paperik gabe, izugarrizko alokairua ordaindu beharrean. Eta normalean baita ere, bere familiak laguntu nahian, ere ez. Eta nola ordainduko dute? Eta ez da hori bakarrik, eske askotan esan beharra dago, diruak kentzen diete. Beraien paperak ere kendu egin diete. Paperak eskatu, gauzak kendu, etxera jarraitu, edozein gauza leporatu. Eta impunitate osoa, ez dago defendatzerik. Nire ustez hori goitik dator eta Bilboko udalak agindu egiten du poliziari jazarpen hori egiteko. Eskatzen duguna da, haiek bakean usteko gure aktibitatea egiteko. Jakin behar dute guk hemengoak gara eta hemen bizi gara eta lan egin behar dugu. Mani ayuntamiento bi aussi mën nañu defal effort par exemple bu feetu Bilbao ñëwee ñu bàyyi ñu jaay ci feetu Bilbao jaay tranquillement amuñu benn problème
wala ay vendredi samedi dimanche nga xam ne nit ñi ñooy ëpp li ñuy génn ñu bàyyi ñu liggéey suñu liggéey ba suñu heure wàcc det ñu dem su ko defee duñu am ak kenn problème. Ba Bilboko udalari eskatzen diet, alde batetik jaietan, polikiroldegiak irekitzea, manteroak ondo lo egin dezaten, gauzak utz dezaten, eta betere dutxak izan ditzaten. Giza eskubideak errespeta ditzaten, etniko profilaren araberako geldierak egunero gertatzen dira. Hori da giza eskubideak ez errespetatzea. Eta gero, saltzaileak ere errespetatzea eta tratu ona ematea. Eta gero arrazakeria ere oso nabarmengarria da. Poliziari ez zaio gustatzen hori entzutea. Ez dut entzun nahi, baina hor sortzen diren dispositiboak gehiegizkoak dira. Jasan ezinak, batzutan txakurrekin etortzen dira, baina hori guztiz tratu deshumanizatzailea da. Eredu polizialen aurrean ere ez dira ados jartzen partiduak, eta badirudi etortzen dana are okerragoa dela. Dagoen eredua da turismoa, eta turismoarekin batera hor datozen jarrerak oso kaltegarriak dira bizilagunentzat eta baita ere bizimodu atera behar dutenentzat. Duela urte batzuk argiarekin daukagu beste kolaborazioa, inorez da ilegalako kamisetak eta produktuak hori saltzen ditugona, diru hori batzuetan erabiltzen dugu jendeari laguntzeko eldeberiak eta egoera txarrena daukatenak eta ere epaitegiak daukadenak ere. Nekagarria egunero errepikatzen da gauza bat egunero eta iruditzen zai ez dira geldituko. Elkartea hori da, manteroaren eskubidea defendatzen, horregatik zerbait gertatzen bada ere guk bizibilizazioa egin beharko du, manifestazioa edo konzentrazioa. sonn nañ moom wax dëgg yàlla sonn nañ lool parce que ki nekk fii ci Europe bi amugoo liggéey ñenn ñi amuñu papier li ngay mën def mooy jaay li nga ciy fortaatus néew ci ngay fay kër par exemple man maa ngi fay 380 bu fekkee ne liggéey ma 380 € yooyu may fay maa ngi koy jëlee ci njaay mi li may lekk maa ngi koy jëlee ci njaay mi li may jàppale sama famille maa ngi koy jëlee ci njaay mi buñ la dàqee ne la dootoo fi jaay wala ñu nangu sa bagage su ko defee ne da ngay am ay jafe-jafe lool. Venga, chicos, tranquilos. Tiene que tranquilos todos ya, Yo cojo el DNI, ¿vale? Sí, cógemelo, sin problema. Cógeme el DNI. Tratu txarra egiten dutenean polizioek, jendeak aurre egiten dietela poliziei, eta hori ere oso importantea da eta oso eskergarria da baita. Orain, adibidez, manteroekin batean badago ere Bilboko konpartsak. Saiatzen ari gara, manteroak laguntzea Bilboko jaietan. Horregatik jendeari esan nahi diot apuntatzeko, laguntzeko eta gure manteroen erresistentziara hurbiltzeko. Immigrazioa beti hemen egongo da beti. Eta haiek ere gogorratu behar dute hemen jende pilo bat egon ziren kanpoan.
gure ego era respetatu be ardute eta guk hemen gaude paperik gabe ez dugu nahi beste gauza txarra bat egiten eta behar dugu lan duin bat egiteko horregatik udaletxeak hori ulertu behar du lasai bizitzeko eta denok artean bide bat aurkituko dugu hori konpontzeko. amul benn nit bu légalul nit ñëpp a légal. Inor ez da ilegala.